Bueno, Marlik da oandala pare bat urte hasi izan proiektu bat, Zumaiko talde ezberdinetan egoten diagi, eta egia esan, Anibal punk rocketin ator, hau heavy metaletik, eta hinde dugun asketa pixkat, estilotan, da hiten dugu rock and rolla, country pixkat bai, bluesa, eta lehen nuo jo izan dago guztitik, hauza ezberdinako diferentiak, eta bai, soinua gatikan oso rockerua edo rock and roll klasikoa urbiltzen da zerbait da. Eta bueno, ba, espero dugu jendei gustatzia. Mentxe gea musika zuzeneko estandian saldu naia nola, eta zerbait saldu da, eta bueno, uste baino gehiago. Atzitik anestak hau beste musikari batzu dazkaten babes hori, orduan ba, musika zuzeneko emateko aukera kristona, ba, gure lana zabaltzeko. Eta bueno, tabu bezala, baitu zen bat alda hemen, ia 50 talde, orduan, ba, eskertuta gehi esan.